Joan den asteburuan Jaenen izan naiz, Andaluzian. 20 urte daramatzat Frantziako eta Espainiako tokiak bisitatzen. Eta 20 urte hauetan kilometro asko egin ditut. Paraje ugari ikusi ditut. Mendate lurtuak, udaberriko lorez apaindutako zelaiak edota amaigabeko lautadak. Toki asko ezagutu ditut, gehienak toki ilunak, eta oroitzapen asko ditut. Izan ere, toki ilun horietan, sentipen ugari bizi izan ditut. Bezarkada asko eman ditut, baita aurrera jarraitzeko animoak ere, eta barre ere egin dut zenbaitzutan. Albiste txarrak ematea ere tokatu zait. Negar malko bat edo beste ere erori zet mazailetik behera, eta agur eta gero arte asko esan behar esan ditut. Egia esan, larregi. Eta etxera itzultzean aulki hutsa ikusten dut, falta denaren aulki hutsa. Askotan adorea galtzen dut, baina itxaropentsu naiz. Bada aulki hutsak betetzeko garaia. Bada euskal preso politikoak etxera ekartzeko garaia. Batu ditzagun indarrak.